Juntagailuak hitz solteak dira, ez atzizkiak. Juntagailuak normalean elkartzen dituen osagai bien juntagunean hartzen du lekua. Azterketa zaila izan da baina, gainditu egin dut. Juntadurak maila bereko osagaiak elkartzen ditu. Ez dakit egia ala gezurra den. Trenez edo autobusez joan zaitezke. Juntagailuak normalean ezin dira metatu. Miren, Ane, Jon, Felipe eta Anton egon dira. Juntagailuak maiz perpausak ez ezik sintagmak ere elkar ditzake. Arrosa ekarri duen gizona eta abestu duena pertsona bera dira. Larun batean lagunekin ibiltzea gustatzen zait eta igandean etxean egotea lasai-lasai. Orain juntagailu guztiak hartu eta hiru multzo egingo ditugu. Batean hemendiozko juntagailuak kokatuko ditugu. Beste batean juntagailu hautakariak eta hirugarrenean juntagailu aurkariak.